Biharainoko janaria prest dago. Ogia, txistorra ogeitartekoa eta tortilla patata. Etardoa? Ere bai, tortillardo bat eta zahatoa. Eta ez ahaztu telefonoa semeari deitzeko. Bai, Andrea, bai, nire poltsikoan daukat. Hala pues, hartu saskia eta ondo ibili. Ze hostia, ze da. Bai, seme, zer, no zara zeu. Albazeten? Ni, hemen, Madrilen. Ez, lasai. Lasai, ez kezkatu. Bai, ez agobiatu, bueltatxo bat ematera noa, bai. Ale, agur. ¿Qué ha tomado el señor? Zer, ni gozenaz. Eta babarrunak jan nahi ditut. Perdone, señor, pero no le entiendo nada. Baina zer da hau? Hemen, euskal jatetxean gaude, ezta? Eta ni euskaraz hitz egiten ari naz. Ni gozenaz. Jan nahi dut. Babarrunak. Un momento, espere, señor. Baina zer da hau? Txiste txarra? Hobeto beste jatetxe batera noa. Hau bai, hau da nire bankue. Betikoe. Ze hostia. Jan nahi dit. Ze hostia. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bai naiz, izkutukoa nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Mesedez jauna, baina ni bermiokue naz. Ostia, jo delekitio soy. Ba oso ondo, baina gaixorik nagotori nire osakidetza txartela. Barkatu jauna, baina hemen Madrilen gaude eta Espainiako Seguridad Sozial txartelarekin lan egiten dugu. Osakidetza txartelak ez du balio hemen. Madarikatu da, baina ni tipako mini karagarria daukat. Otzak nago. Ze ondo, Hermion.